Osea, hildakoak ez dira denge eta beste gaixotasun batzuk aztuak edo baztertu aitugunak aina ere, baina egia da, behitura beste ondorio batzuk. Eta da, titularren jarri duguna, China paralizatu du eta mundua lurralde ez ezagunera eraman du. Adibidez, Ukrainan gertatu dena, ba, jendea zinismo handiarekin, baina hortare izten gara personak, ba, oiek, bai, gaixo hauek eraman, edo susmagarri hauek eraman ditzatela Txernobilera. Alboko kalte importante bat ja ikusten ari gara, ez da, jendetasunaren galera, ez da.